aukera etorri den, galera bat baloiaz, eta leku aldaketa batekin, Niko barruan sartu da, eta hor, ezin korrika egin da, atzerako pase horrekin, aukerak sortu dio Mallorcari. Mallorcaren uneri gozoenak dira, berdegunean, beste korner bat behartu du Javier Agirreren taldeak. Eta Dardek atera du kornera, Erne, buruz luzatu jokaldia, jaurtik eta arrisku bizia, haze gelditu egin duen Agirre Zabalak, beste alegin bat, eta Mallorcak partidako aurreneko gola egin du, Zoramena Mallorcaren aukian, eta arestian aipatu du Dani Rodríguezek, Ez. Hola naurten, bez? Zazpigarrena segiduen galduko dugule. Eta gero hori, gabarra, azte guztien, gabarran kontua. A ver, bede apuru be, mankizu zelakoan atletik, amente egin behar du. Estela atorren urtean gato. Hortik zer? Giroa ikaragarria. Hombre, Manol, máquina. Venga. Bai. Hala. Segidu hor kruzkampo edaten. Venga. Hala. Venga, koma biera gozu. Venga, vale. Venga, gur. Txarri hori, ez dago beste leku iritziz egiteko ala? Komuna entziz egin da ere leku bardinera doa. Errekara. Zer? Zazikume hori. Emaidazu, dekozun guztia. Dekodan guztia? Gaur hosti txarra baino ez dekot. Nire bizitzako egunik okerrena da gaur. Zer? Nirea baino okerragoa? Ez da. Eta ez dekot desgarrazia nahikoa gainera atrakatzera etorteko? Lana da. Aurretik, Erne. Niko, oian, eta gola, orain bai. Berdintzeko gola egin du. Iristen ari zen, gero eta gehiago, arrisku handiagoarekin. Eta eztanda egin du Atletiken armaiak. Bai. Orain hazen da finala. Oian,